Asier es profesor en el Departamento de Química Analítica de la Facultad de Farmacia y aunque durante años trabajó en medio ambiente, ahora trabaja como Indiana Jones con arqueólogos. Eso sí. Y tiene una charla con nombre de Grupo de los 80. Caca Deluxe. Supera eso. Aplauso para Asier. Sorte ona ala txarra auki du. Zer uste duzue? Bueno, batzu pentsatuko duzue sorte txarra auki duela, ezta? Puta mierda, que si zapaldu duzu, ez? Gero joten zara taberne batera, eta tabernan, kafea edatu zu bitartean, aromita supergozoa, ez? Eta horik ziurazki sorte txarra auki duela pentsatuko du. Baina ongo da jendeare sorte ona, ez? Suposatzen da kaka zapaltzen duzuna sorten aukasa, eta gian loteria erostera zoaz, ez? Ala, agian pentsa dezakezu, pizka bat, torturako ongarri bezala erabili dezakezula. Ala, hotz baldin badaukazu ere, piztu dezakezu eta eskua berotu. Ala, ausarta baldin bazarete, lokatzarekin, eta Afrikan bezala, eraikin bat sortu dezakezu, Bueno, egia esan, ni bat aukeratu beharko banu, agian sorte ona eman didala, uste dut. Ez, zapaltzen dudalako loteria tokatu zaidalako, baizik eta nire ikerkuntza bidaiozean, beti nirekin etorri delako. Bai. Tesin hasi nintzenean egiten, bai, gorotza aztertu nuen behietan. Dirudienez, garaia hartan, bai, pisuak merkeagoak ziren herrietan, hirietan baino. Orduan jendea, zer egin zuen? Herrietara joan, herria hasi zen hasten, eta herri alboan, ala kanpoan zeuden ustiategiak, herri barruan geratu ziren. Kiratza, arazoak, eta Eusko Jaurlaritza arautu behar izan zuen. Eta horri joan ginen gu, konposatu aromatiko horiek analizatzera. Bale, baina hori urtebeteko lana da. Tesian zer? Tesian ere, aztertu nituen hondakinak, baina ze hondakin, araztegietara heltzen zen ur gozo hori eta kanporatzen zen ur gozo hori. Farmakoak aztertu nituen, bertan, ikusteko gero, bai, farmako horiek animaliengan zeuzkaten arazoa. Baina, bueno, dena 5 urte, ingurumena uzten dut eta arkeologian hasten naiz lanean. Ez asmatu zertan. Sedimentu organikoetan, kaka prehistorikoa. Orduan esan dezakegu, bueno, baina kakak ze informazio dauka, zerbeterako balio du? Kakatik jakin dezakegu, gaixo zaudeten ala ez. Zer jaten duzuen? Ala, ugalketaren ze momentuan zaudeten. Baina guzti hori jakiteko biomarkatzailea bilatzen du. Biomarkatzailea da, hasi, orokorrean, informazio zehatz bat ematen digun konposatu organikoa. Adibidez, minbizia duzuela jakiteko ala ez, biomarkatzaile batzu bilatzen ditugu. Barazki jalea, vegetarianoa benetan zaren ala ez jakiteko, beste batzu bilatzen ditugu. Edota anima kutsatzaileak animaliengan eragiten duten arazoak aztertzeko, beste batzu. Baina hori gaur egungo laginetan ez dago arazorik. Kutsatzaile hauek, biomarkatzaile hauek, aztertu ditzakegu gizakiaren evoluzioa aztertzeko, hemen jartzen duen bezala, bai. Aztertu daztezke, badaude, baina berezitasun bat daukate. Egonkorrak izan behar dira denboran zehar. Eta degradatzen baldin badira, beste inor degradatzen ez den konposatu batean. Degradatu behar da. Eta gorotza? Gorotzean mantentzen da denbora zehar? Hor den biomarkatzaileak mantentzen dira? Batzutan bai, egoeran arabera. Adibidez, kobazuloetan eta mendilerroetako
aterpe naturaletan, bai, ez du eurik jausten, orduan euriak ez du eramaten. Vale, orduan, historia bat kontatuko dizuet. Imaginatu Heidi eta Pedro. Orain kendu Heidi eta Pedro norden ezagutzen duzu, ez? Pedro neolitikoan dago, dela 6.000, 7.000 urte, abeltzantzaren hasiera. Hartzen ditu, bai, ardi guztiak eta mendia dago. Karo, Pedro egiten zuen jetxi, hauek ez, hauek mendian geratzen ziren. Orduan, gauetan, bai, besteko hartaldea zer egiten zuten, kobasurean sartu, uku juratu eta ardi guztia. Imaginatu, lehenengo eguna, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, badakio zer pilatzen den hor, kaka eta asko. Heltzen da momentu bat, oso osasuntsua ez dela, eta zer egiten dute hartzainek, batu eta erre. Jarduera hori lehen poderioz urteak pasala, gaur egun, fumier izeneko egitura berezi bat ikusten dugu. Eta da, errautzak gainean, ikatza, eta gero beste geduza fin bat, kaka erregabea. Baina ez da kaka gaur egun ikusten duzun bezala niordo hori ez. Zuk ikusten baldin baduzu, ikusten dena da lurra. Zer egiten dugu guk? Hartu. Laborategia eraman eta biomarkatzaileak aztertu. Zein biomarkatzaile? Jakin dezakegu animalia, kaka hori, animali batena den, ala gizakiarena den. Eta animaliana baldin bada, ze animali, txakurra, bella, hauntza, guztori jakin dezakegu. Adibidez, Kantabriako mendilerroan, Laguardia Goian, ala Tapuerkan, neolitikoan gehien ustiatu ziren animaliak, hauntzak eta ardiak izan ziren, gaur egun bezala. Eta Tapuerkako kobasulo batean, badaukaude, kobasulorik bi belarri bezalako ditu, da Miradorreko kobasuloa, eta ikusi dugu zelan, ja dela 5.000 urte, zelan hartaldea banatzen duten bitan. Hartalde alde batetik, eta bestetik erditu berriko emeak eta kumeak. Zertarako? Kumeak ez galtzeko. Ohitura hori gaur egun dago, ere, baina dela 5.000 urte hasi zen. Eta horretaz gain, beste gauza askotarako erabili daitezke kaka. Imaginatu. Imaginatu. Jaten dudanaren arabera, zer egiten dut? Orduan, animaliaren kaka baldin bada, eta jakiten baldin badut animali horrek zer janduen, jakin dezaket, garai hortan zegoen flora. Eta gizakiaren kaka baldin bada, zer jakin dezaket? Bere dieta. Neolitikoko dieta. Eta dieta hori jakiten baldin badut, jakin dezaket ere zelan sukalatzen zuten. Agian, jakin dezaket ere sukaldaritzaren garapena zein den. Ni egia esan, ez dakit benetan kakak sorte ona, ala sorte txarra ematen duen. Baina, 70ko hamarkadan, ja Alaskak esan zuen, kaka luxu bat zela. Historia berridazteko luxua. Eskerrik asko.